adi egotarena. Nik euskaraz hitz egitea. Nik txanda errespetatzea. Eta nik hitz bajoa egitea. Teknologia berriarekin taldeka lan egiten dugu. Gauza desberdinak egiten ditugu eta oraizagoak erdira azalduko dugu. Ni galdera baten erantzunaz arduratuko naiz. Eta ados egon arte ez dugu galderari erantzungo. Horrela, ados jartzen ikasten dugu. Bat bilau egitura egiten dugunean beharrezkoa da bakoitza bere lana egitea eta gero taldean partekatzea. Folio bilakariaren bidez guztiok parte hartzen dugu. Ikasketetan aurreratu dugu? Bai. Bat bi edo hiru? Eta gure artean elkar lagundu gara? Bi bat. Bi? Talde lana ebaluatzen dugu.